Hasten gaz orduan gure ez da zenbagarrena, Peru, uste dut laugarren podcasta dala. Txotxinikurriko laugarren podcasta. Eta gaurko honetan aisialdi hezitzailean inguruan hitz egingo dugu, eta honetarako, Euskal Herri mailan, referente diren bi elkarte, gonbidatu ditugu hona Arrasatera, Txatxilipurriko podcast berri honetara. Itoitz Serna eta Ainhoa Pinedo. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, egun on. Egun on. Zer moduz, ze iruditu gatzu hau? Guau. Ondo, oso ondo. Bai. Bai, holako rekurso bat eukitzea Bai, mundiala. Aukera asko ematen ditu. Eta aukera hori baliatu ginen Txatxilipurritik, horienak eskainitako, aukera hau, gai ezberdinak mahai gainean jartzeko, eta gai ezberdinen inguruan hausnartzeko patxadaz, lasai, inongo presio gabe. Eta gaurko honetan aisialdi hezitzaile hola orokorrean hola hitz potoloak, baina, bueno, lurreratzen saiatuko gazenak, iruditzen bagatzue. Ainhoa, Itoitz, lehenengo eta behin aurkeztia nahiko nuke, aurkeztia zeuek pertsonak. Bale, Zein da Ainhoa bale. eta zein da Itoitz? Bueno, ba, ni Ainhoa naiz, zarauztarra, 31 urte dazkat, eta ikasketaz, gizarte hezitzailea eta pedagogoa. Orduan pixkat hor ibiltzen naiz. Hezkuntza ez formalan, zurrunbilo hortan sartuta ja urte batzuk bai. Bale, zenbat urte Eztenen? Ba, Eztenen, egonkor 7. Aurretik 3 urte hon itzan ikasten nun bitartean bai lanean, aurten 10garrena izango dala. Baino bai, batzuk bai. Ederki, eta Itoitz. Bale, ba, ni Itoitz Bilbotik eta berez lehen hezkuntzako gradua ikasi nuen, baina bueno, oraindik, ez naiz irakasle izan. Bai gaztetatik hasi nintzela klase partikularrak ematen eta hezitzaile bezala, eta bueno, ba, gaur egun Urtzintzan lanean. Urtzintza eskola Bizkaitik eta Ezten, Gipuzkoatik. Agian entzule be bai, esan beharko zau, ze lehen Urtzintza Bizkaia eta Urtzintza Gipuzkoa zinaten, baina, Bai. zein da honen atzean dagoen historia? Bueno, igual zuk dakizu hobeto. Sorreran bai elkarrekin, Nafarroan ere badao Egon badago, ezta? Urtzintza Bai. bai. Baina gero egia da bakoitzak bere bidea itezula, eta guk bai ikuste genula, nahasmen handi bat sortze zula Gipuzkoako Urtzintza, Bizkaiko Urtzintza, eta bestalde ikuste genuen, gizartean, eta gero, pentsatzetateako ala gaiare bai, baino aisialdian inguruko iritzia edo hezitzailean inguruko profesionaltasun hori nahiko kolokan daon hortan edo indarra egin behar deun hortan, iruditzen zitzaigun, izena beak eta iruditegiak eta ez zula laguntzen. Orduan erabaki genuen izen aldaketa bat itia, marka aldaketa bat bere osotasunen, eta orduan ez zen aisialdi euskaltzalea jarri genuen izena bizen bezala. Eta hasieran salto handia izan zan, egia da, urduritasuna ere suposatze zigula, ze Urtzintzak urte asko in ditu Urtzintza bezala, eta esperientzia asko eman digula, orduan guk jarraitu dugu bertako esperientzia hori aprobetxatuz, gure egitasmoakin eta aurrea, baina orain bai ez den bezala. Itxura eta forma aldatu jatzue, zuen egitasmoa, baina bueno, oinarrian berdina egiten, ez? Hori da. Bai. Bai. Bai, oinarrian bai. Eta Eta orain hori ari gara berreskuratzen pixka bat, ez, harreman hori, eta bai. Bai, urtsintxa, txatxilipurdi, Dana. bai, dana txatxi, ez? Animalitxoak. Bueno, egia da, agian on azkenengo, urtetan, bai bat egin dugula, eragile ezberdinok, proiektu ezberdinetan, eta, bueno, kasu honetan gu hirurok, oinarrin baitan, batzen gaz Bai. gero sartuko gaz, ez? Baina hezkuntza ulertzeko modu bat, edo aisialdia ulertzeko modu bateratu bat bai konpartitzen dugulako. Joango gaz pixkat banamanan aurkezten, Ezten Bai. eta Urtsintxa, Urtsintxa eskola. Hasiko gaz igual, Bizkaia aldetik. Venga, perfecto. Ba, hori, bueno, ja egin duzu sarrera, ez? Urtsintxa berez da Urtsintxa eskola, ez? Elkarte bat gara, eta hor, proiektu ezberdinak ditugu. Alde batetik dekogu eskola, hor, begirale ikastaroak, zuzendari ikastaroak eta bestelako formakuntza batzuk eskaintzen ditugula,. bezala, ba, adibidez irakasleei edo hezitzaileei, ba, aisialdi taldeetako hezitzaileei, eta abar, eta gero beste aldetik baditugu proiektu desberdinak. Eta, bueno, ba, proiektu horietan balore batzuk lantzen dira, orduan horren araberako arloak ditugu Urtzintzan, ez? Badugu gaur egun martxan ditugunak dira parte hartzeko arloa, euskara eta feminismokoa. Eta gero, bueno, pues badago komunikazio arduraduna ere, gero ba, diru kontuak eramaten dituzten arduradunak, orduan, bueno, horrela antolatzen gara. Eta hori, ba, proiektuak mota askotarikoak dira, ba, izan ahal da eskola batean egiten ditugula, ba, hezkidetza saioak edo hezkidetza lantzeko saioak, gero ere euskara lantzeko eta indartzeko saioak ere, bueno, patioa eraldatzeko proiektu bat ere badugu, gauza asko, ez, beti gure lan honetan oso anitza eta desberdina, baina bueno, beti ere, ba, hori balio batzuen baitan egiten dugu lan. Oso ondo. Vale. Eta Urtzintzatik Eztenera. Bale, ba, Ezten aisialdi hezitzaile euskaltzalian lan iteun elkarte bada, eta pertsonan garapena oinarri dakaen heziketa prozesuak diseinatzen ditugu, kudeatu eta garatzen ditugu, betire euskeratik eta euskeraz. Orduan gure lan arloko zutabiak edo hezkuntza ez formala eta hizkuntza normalizazioa diala esan dezakegu, eta Euskal Herri mailan lan ite dugu. Gu momentu hontan gutxi gora behera 30 bat pertsonaz osatutako lantalde bat gaude urte guztian zehar, askotan Itoitzek esatezun bezala urte osoan ere egitasmoak badaude eta aisialdia lantzen da, ez da udaran bakarrik. Orduan gu lantaldetan banatze gea, ba, eskolako lantaldean begirale eta zuzendari ikastaroak ite ditugu, gutxi gora behera urtean 5 bat talde edo izate ditugu, ba, 125 pertsona inguru formatze ditugu. Gero heziketa aktiboko lantaldean gaztelekuak kudeatzen ditugu urte guztian zehar, Jaizkibelen Piratan Etxean, egonaldiak ite ditugu eskolakin eta udalekuak ere kudeatzen ditugu bertan, gure udaleku itxiak. Gero familiekin ere egitasmoak ite ditugu hizkuntza normalizazioan inguruan eta ba, aisialdi euskaldun baten alde, parketan ere egitasmoa badazkau parketarrak eta jolas dinamizazioak eta gero soziolinguistikako lantalde bat ere badakau, bertan ba, eskoletan hizkuntza normalizazioa, ba, ama hizkuntza, hizkuntza aniztasuna, pixkat horren inguruan hausnartzeko eta hizkuntza ohituran inguruan hausnartzean ibiltzen diala gazteekin, DBH eta LH-koakin. Eta gero, ba, familiei, guraso tutorei, jangeletako hezitzaileai, orokorren aisialdiko hezitzaileai eta beste formazio batzuk ere eskaintze dizkiegu, ba, hizkuntza ohituran inguruan, motivazio estrategiak, jolas dinamizazioan ingurukoak, orduan pixkat hor ibiltze gea. Bueno, lan dixente, beraz. Bai. Aspertzeko denboraik ez. Bueno, elkarteak ezagututa, oinarrian aisialdian lan egiten dugula, hezkuntza ez formaletik, nik uste dute hiru elkarteok, ez? Ba, Bai. Oinarri berdina daukagula. Eta nahiko ginoan gaurko honetan hausnartu, ba, honetaz, aisialdia hezitzailea, eta zela uste duzuen baloratzen dala, ba, jendartean, ba, hau, aisialdi hezitzaile hau. Behar beste baloratzen dan, eta gero benetan ze potentzialidad daukan, ba, hezkuntza mota honek bai. Bueno, nahikoa baloratzen da jendartetik. Bueno, nik uste hor hasi behar garela pentsatzen, ez, edo hausnartzen, a ber, hezkuntza bera nola ulertzen den jendartean, ez? Askotan hezkuntza esaten dugunean hezkuntza, lehenengo gauza da eskola edo ikastetxea edo unibertsitatea. Orduan, ez, beharrezkoa dugu, ba, hezkuntza formal horretatik haratago ulertzea hezkuntza bera, eta hemen sartzen da gure lana, ez? Aisialdia eta hezkuntza ez formala, informala, eta bueno, ba, horrek duen, ba, garrantzia honetan, ez? Orduan, behin hori ulertuta, aisialdia hezkuntzaren barruan, kokatzen dugula, ba, hortik igual hasiko gara, ez, ulertzen benetan ze ekarpen egiten duen, eta bueno, baloratzen. Osea, askotan hori, ba, zerbitzu gisa bakarrik ulertzen da, ez? Ba, venga, ondo pasatzen ari gara eta listo. Eta horren atzean dagoen guztia, Ba, goiaz poliki poliki apurtzen hori, hau da, hezkuntza eskola da eta beste guztia beste zerbait da. Ba, goiaz poliki poliki apurtzen hori. Nik uste baietz, pandemian egia da, aitortza txiki bat edo hor argitxo bat piztu zan, aisialdiak zekan garrantzia, azkenen etxian ginen, eta hortik kanpo ez genekan ezer. Orduan nik uste dut, pandemia garaian eman zitzaiola balio bat, baino, ba, gizarteak oraindik, zuk esaten zenuen bezala hezkuntza formala ulertzean hortan, oraindik lan asko da egiteko, eta askotan entzute deu, nik inguruan behintzat, eske zuek jolastu itezue. Bai. Jolasa, bai, baina eske jolaste deu helburu batzuk lantzeko, balio batzuk lantzeko, jendia hezteko, ez da baloi bat hartze deu ta ja. Azkenen gu haurretan erabekin da gaztekin gabiltza egunerokotasunean, bakoitzak bere motxila daka, eta horrekin kudeatze dugu. Azkenen hezitzailea gea. Hori da. Eta hor dago askotan, ez, salto hori begirale eta hezitzaile askotan guri be gertatzen zaigu. Ah, bueno, zuek, zuen lana oso divertigarria izan behar da. Bueno, izan ahal da, baina Bai. bada, baina, bueno, ez, aitortza bat be bai egin behar zaio eta, bueno, pues balioan jarri ere. Ba, nik uste dut jolasa ez dagoela ikusita hezteko tresna bat bezala. Eta kriston tresna ona da. Orduan horrei balioa ematea ere kostatzea, uste dut gaur egun. Bai, bai. Dibertsioatik haratago ere badalako. Bueno, jolasen gaixak beste podcast bat eskatzen. Bai. Beste meloi bat. Bai, jolasa tresna bada, ala jolasa bere baitan da jolasa. Bueno, ontzen, debate politxa, egingo ginoan hemen. Dana dala, gure lanak badauka zerbait, agian hezkuntza formalak ez daukana, eta hori, igual aldarri edo behintzat mahai gainean jarri behar dugula, ez? Aisialdi hezitzailean edo hezkuntza ez formalean, bueno, gure esparruan, ez dauku eduki batzuk. Daukaguna balio batzuk sustatzeko asmo, gogo, borondate eta helburua. Eta horrek kriston aukerak eskaintzen duzku. Eta beste alde batetik gozamena daukula oinarri, ez? Dudik gabe. Bai. Ez dakit, zela bizi zuen hori zuen egunerokotasunean. Bai. Azkenean zaila da ere, ez? Ba hori, pentsatzen duzulako ez zaudela ezer lantzen, ez? Eduki bat, baina bueno, ari gara pilo bat eduki benetan lantzen, eta hor, ba bueno, mila, ez galderari erantzuten, pues mila ekarpen edo egiten dizkio aisialdiak hezkuntzari, jendarteari, eta ez dakit. Eta erabiltzen dan metodologia ere bai, azkenen, dinamikan bitartez lantzen deunen, harremanak ere beste modu batea, sortzen dira edo daude, jendean prestutasunare bai, gai batzuk lantzeko nik uste dut, hezkuntza formala aldaketa bat ematen nahi dan hortan, oraindik, estrukturalki askoz zurrunagoa da, rolak oso zehaztuta daude, botere harremana ere irakasletatik ikasletara, ikasleen arteko lehia hori, eta aisialdian, ba, balioetan hezten deun momentu hortan, beste realitate bat topatzen dugu. Jendia aske da, gauza asko puskatu iteia harreman edo botere horiek, orduan horrek aukera emate digu, ba, hezkuntza formalean ite ez dian beste gauza pila bat praktikan jartzeko, eta Bai, eta horretan esaten duzunez, askatasun horretan norberaren izaerak be bai hartzen du pisu handia eta errespetatzen da benetan. Eta, bueno, ba, norberaren hori ez, garapena, lehen zuk esan duzun bezala, ba hori errespetatzen da eta bultzatzen da garapen hori benetan, ba, bueno, ere aisialdiak bere espazio, ez, bere mugak eta bere hutsuneak dituela, baina bueno, romantizatu barik, baina norbanako izaera hori, bueno, benetan garatzen dela. Eta gozamenetik beti ere, no? Nik uste dut askotan hori dala, bai, bizipenak sortzen, izaten, orduan hori oinarri potoloa da. Bai, harremanak aipatu duzue, eta igual harremanak di hain zuzen, gure lanan oinarri, ez? Bai. Hau da, haurrekin, nerabeekin, familiekin eduki dugun harremanak, eta igual hor jartzen da foko, igual beste esparru batzuetan jartzen ez dan foko hori, ez? Harremanak zelakoak die, osasuntsuak die, ez? Eta osasuntsuak izateko zer egin behar dugu, ez? Beste meloi bat daude bai, eh? Ta zaindu beharrekoa, askotan oso gizarte individualistan gaude, ta nik uste dut aisialdian oinarria badala talde izaera hori. Orduan hor norbean pribatutasuna, lekua errespetatu, baino talde bezala ere nun kokatzen gean lantzeko, askotan guk gure beharretatik bakarrik ikusten badeu kostatzen zaigu bestian beharrak ere ulertzia eta lan egiteko garaian ere komplikatzea egoera. Bai, eta azkenen etxe bakoitzen daon Egoera. Bai, eta hor be bai azkenan beharrezkoa izaten da eremu desberdinetako eragile eta agenteekin lan egitea, ez? Ba, igual hemen gaudenon artean oso erreza da harremantzea, baina gero ba hori harremanetan jarri behar zara, ba igual, ba hori, familia elkartearekin edo gizarte zerbitzuekin. Hori da, edo irakasleekin, edo bueno, bestelako eragile eta bueno, herri mugimenduko zein bestelako kolektibo edo taldeekin lan egiten dugu. Orduan horrek be bai ematen dio beste, ez? Bai izaera bat eta Nik uste dut hor oinarria badala, oinherrin, herri hezitzaile filosofia hori beharrezkoa da eta aisialdiak realitate hori jartzeula mahai gainean guk gure partetik. Bai. Hezkuntza ez formaletik. Bai, azkenean herri moduan hezten nahi badugu, ba, hezkuntza eragile guztiak hartu behar ditu kontutan, eta aisialdi hezkuntzan lanean dabiltzen edo gabizen eragileak ere bat egin beharko dabe hezkuntza formalekoekin, eta hor, ez, ezin gara bakoitza bere aldetik, ez. Hori da. Ez, ez. Bueno, markoa kokatuta, zertan gabizen lanean, zertan jartzen duen hori. Claro, lan egiten du zerbaitetarako, eta aipatu duzu, ez, balio batzuk lantzeko eta botako ditut batzuk hola, ez? Eta, bueno, bakoitzak emongo luke podcast batzutarako. Bai. Baina, azkenengo aldian, gidoitik kanpo. Bai. Bota. Azkenengo aldian bai pixkatxo bat, hezkidetzan, feminismoan, ikuspegi feministan, eta zuek ere haurrekin, nerabeekin, bai hezkuntza formalean, ez formalean zabiltzela, ba hori ez, eta lan ildoa dauzkozue biok, ez, honetan, garatzeko. Bueno, erronka gero eta nabarioa antzematen dugu guk, ez dakit zuek zela bizi duzuen hau. Bai. Bueno, geroz eta nabariagoa da, ez? Azkenean erreakzio bat dago, bueno, pues testuingurua ere aldatu delako, orduan askotan, bueno, jartzen da dena super dramatikoa eta pesimista, buf, eske belaunaldi berriak, bueno, belaunaldi berriak daude horrela igual, ba, privilegio batzuk, bueno, kendu zaizkielako eta nabaritzen da, igual gure gurasoekin konparatuta, ba, ez dakit, muga horiek ez zeudelako hain argi, orduan, ba, hori nabaritzen da eta saioetara, zoazenean, ba, nabaritzen da nola ja oso gaztetatik, bueno, erreakzio bat dagoen eta oso argia gainera eta geroz eta konpartituagoa, orduan, bueno, hori alde batetik, baina bestetik ere nik uste, bueno, balioan jarri behar dela edo aitortu behar dela, ba, bueno, mugimendu feministak horretan egin duen lana eta, pues, horrelako elkartetan be bai dagoen ikuspuntu feminista hori eta, bueno, pues, zerbaitengaitik gertatzen dela erreakzio hori, orduan, bueno, bide onean goazela uste dut, oraindik, pues, bueno, lan handia dago, baina, bueno, uste dut ulertu behar dela testuinguruan, ez? Askotan jausten garelako, ba hori, diskurtso sinplista batzuetan edo, uf, eske orain dira supermatxistak, bueno, ez? Horre Jendartea berez da matxista, hori da, eta, bueno, goaz urratsek ematen, ez? eta hor be bai fokoa kentzeko eta, erruduntasun hori eta, bueno, ez? Ez jausteko hor, bueno, niretzako tranpa batzuetan, ba, beste belaunaldiak ere badirelako horrelakoak edo igual txarrago, orduan, bueno, lana badago, baina Ardura berezia daukazu elkartetan, ikuspegi, bueno, lan ildo bat daukazuen momentuan bai, ez? Baina Bai. daukozue estrategia berriak, daukozue, aliantza berriak bilatzeko aukerak. Bai, hori, pues azkenean testuingurua aldatzen doan heinean ere gure proiektua, gure dena aldatzen goaz, ez, justo lan honetan eta, bueno, besteetan, bezala, ba, beti horreten gabe moldatzen eta formatzen egon behar gara, orduan, bueno, ba, hor behar dugu, ba, estrategia berria eta, bueno, horretan ari gara, baina zaila da ere. Bai, berdintasun planak, azkenean formazioak gu ere formatu, gero guk esku hartze zuzenetan, ba, Eragiteko. eragiteko. Bai. Erreferenteak, ez da, gu azkenean esaten dugunak, ez, hezitzaile haur, hezitzaile nerabe harreman horretan, erreferente positiboak, lortzea, eta hor, erreferente positiboak izateko, ba, hausnarketa behar da, jakintza behar da, esperientzia behar da, eta hor, hor urratsetan kasartzeak behar dira bai, Eta horrek, Bai. Praktikatik ikastea, hori egia da. Bueno, hoxen hezkidetza eta hoxen, no, ba, gure egitasmo feministak aber zela bilakatu aldien, bilakatu aldien, bai, poliki. Bai. Vale. Hizkuntzan, Gaixa, 60, bai Txatxilipurti, Esten edo, Urtxintxa eskolai, batzen gaitu, gure aisialdi egitasmoen, edo gure proiektuaren oinarrian, hizkuntza bat dagoela. Eta batzuk adibidez hortarako jaio ginen. Ez dakit zuen realitatea zein dan eta zela eragiten dagoen honek zuen lanean. Ba, Hizkuntza biziberritzeko egitasmoak, hizkuntza berpizteko egitasmoak dituzue eta zela gauzatzen duzuen hau? Bai, guk bai uste deula, bueno, gure lan arlotako bat hizkuntza normalizazioa da, eta aisialdia momentu eta eremu egokia dala erabileran eragiteko. Batez ere, haur, gazte eta familiak bai hizkuntza ohitura berriak sortzeko, hausnartzeko, gaztekin ere askotan lantzen deu, ze eragin dakan hizkuntza hautuak, hizkuntza bat edo bestia hautatziak, horrek hemendik urte batzuta ze eragin izango gun, ze ematen digun hizkuntza batek bai, orduan lana dago, eta ba, azkenen sare sozialek eta gaztiak kontsumitzeituen edukiak eta ba, lan gehiago, ba, behen hautua dala eta hor bai sortu iguela beste behar bat lantzen jarraitzeko, baina esate zenun bezala hausnarketa da oinarria. Orduan, ez dugu ezer lortzen diskurtso batekin jun, behaiek ez badue aurrenengo pertsonan ikusten, bizitzen, orduan, bai, lana badago. Bai, azkenean erronka bat da, ez? Eta erronka bat, zuk esaten duzun horretatik, ez, jausteko ba, derrigortasun batean, bai, esaten duguna, ez, euskara altxor bada, zaindu behar da, bai, bada, baina bueno, nola egin ahal dugu benetan, ba, haur eta gazteekin konektatzeko, eta hori ba, esperientzia positiboen bitartez egin behar dela. Ze bestela, pues, ikusiko dute, ez, derrigortasun bat bezala, eta ke rollo, hau da klaseko gauza, askotan horrela ulertzen dela euskara, orduan, bueno, ba, hortik ateratzea Eta kontrako jarrera lortzea hori da, orduan erronka bat da. Horrela esango nuke. Eta claro, gu bizi gaz, Arrasaten, Mailara hontan, edo Zarautz Donostin, ez? Eta hor realitatea daukagu, ez? Aldiz, ba, Urtxintxa, Bizkaia. Bizkaia, Bilbo handixan, eta guk oso arrotza ingo jakun, hemen, udaleku batzuk, gazteleraz, edo aisialdi talde batek gazteleraz bizitzea, baina realidade hori existitzen da eta hor dago, ez? Eta uste baino, ez, gure ikuspegi Gipuzkoa zentrista honetatik, haratago badago. Bai, errealitate hori badago eta azkenean, ba, bueno, esan bezala, ez, erronka bat da guretzako ere, ze gure asmoa da, ba, bueno, gure jarduna 100% euskaraz egitea, baina beti daude trabak. Eta, bueno, pues hor, hasi gaitezke Beiraldi ikastaroko ikasleen artean batzuk, bueno, ikusten da, ez, zailtasuna dutela, ba, euskaraz aritzeko, ulertzeko inkluso, orduan, bueno, ba, hor, bueno, hausnartzeko tarte handi bat dago, eta gero ere, ba, sartzen garenean eskoletara edo hori, eskolaz kanpokoetan edo dana halakoa, ba, umeek be bai nola erabiltzen duten euskera, eta, bueno, hau guztia ulertu behar da, ba, lehen bezala, ez, testu inguruan, eta azkenean, bueno, ba, estrategia konkretuak erabili, ba, espazio bakoitzean, ze azkenean ez da berdina, ba, hori, ondarru baten edo, ba, Balmaseda baten lan egitea. Orduan, bueno, oso desberdina da errealitatea eta horren araberako, ba, ez dakit, estrategiak, moduak edo, erabili behar ditugu. Baina, bueno, hor ari gara, hor pixka bat promo egingo dut. Venga, promo. Bilbo inguruan, hor badago, ez, euskararen aldeko, ba, mugimendu bat sortzen ari dena, eta justo, ba, 2 aste barru topaketa batzuk egongo dira aisialdi, zitzai eta euskaldunaren inguruan hausnartzeko eta estrategia batzuk, pentsatzeko. Orduan, bueno, badagoela mugimendu bat, badago lan bat, hor ari dena, bueno, pues, bide honetan, egiten, orduan, bueno, pues hori be bai balioan jartzea. Bale, hizkuntza oinarria, balio bezala aipatu dugu, ez, hezkidetza, feminismoa, hor, hori, erronka moduan be bai, eta betidanik eduki izan duguna dela aniztasuna modu positiboan bizitzea. Eta, ba, suposatzen dut, geuk egiten duen bezala zuek zuen egitasmotan be bai, ba, edukiko duzuela, erronka hori, ba, hoixen, aniztasuna, gero eta anitza bagaz, gero kontzientzia gehiago dauko, anitza garela, eta hor nola bizi, nola sustatu hau bizitzeko modu positiboak. Bueno. Bai, guk izen aldaketa eta egin genuenen aprobetxatu genuen irudi, forma geometriko, diferentiak eta islatzen, ba, aisialdia anitza dalako, lekua dakalako aniztasun horrek, eta hortik, ikuspuntu hortatik betaurreko horiekin, jokatu behar deulako. Baina lana badago, hortan. Bai, azkenean hori ez, nondik hitz egiten dugun, nondik sortzen ditugun proiektuak, norentzat, bueno, hor, ba, hori, Begiradak. Hori da, hausnartzeko asko dago, bai. Bueno, hezkuntza ulertzeko modua, feminismoa, hezkidetza, aniztasuna, hizkuntza, oinarriak. Bueno, bagoiaz, poliki poliki, bakoitzak esan bezala podcast bat eskaini beharko dugu, Bai. Orduak eta orduak. Gauza hausnartu eta gero ez da gauza, bale, eta hau zela egiten da egunerokotasunean, zela egiten da gure eguneroko jardun hezitzaile horretan, eta ze tresna ditugu, eta ez dakit, guk beti esaten duguna da, gure tresna nagusiak gu geu garela. Hau da, hezitzailea berak diela, eta hori zaindu behar dugula, ez? Dana dala, zuek ba, egitasmo mordoxka bat dituzu, eta gaurko podcasta behin egin joan, baliatzeko, beitu, horietako bat aukera hartuko dugu, eta bat aurkeztu, bat ezagutu. Orduan, ez dakit zein den hastea. Eta zuen nola, momentu honetan nola ilusioa sortzen duten egitasmo proiektu bat, edo behintzat, hona ekartzea nahiko zenuten bat. Bai, ba, nik harrera on egitasmoa nahiko nuke aurkeztu, zuei azaldu behintzat. Harrera on. Harrera on. Bai, beti esate deu, Euskal Herria, harrera herria, baina haur eta nerabiak nun geatzen dira harrera hortan. Orduan, ba, urte batzuk bagoaz Tolosaldian, garatzen, Euskal Herrira iritsi berri dian haur eta nerabiak, euskerara modu xamur, gertuko eta ludiko baten gerturatzeko egitasmo bat, burutzen, eta gero tokian tokiko baliabideak ere ezagutarazten. Momentu hontan 6 urtetatik 12 urte bitarteko haur eta nerabekin gabiltza, bi adin tarteka banatzen ditugu, ba, beharrak ere, ez dialako berdinak, 6-9 urte bitartekoak eta 9-12. Orduan, jolasan bidez eta, ba, hizkuntza jolasak diala eta, elkar ezagutzeko jolasak diala eta, aniztasun hori, aintzat hartuz eta aldarrikatuz, ekintzak eta egite ditugu, astian behin 2 orduz, hezitzaileakin egoten dira, eta asmoa da, ba, behaien herriko baliabideak ere ezagutzia. Ba, liburutegia daola, goazen liburutegia ezagutzea, txartela berdala, goazen txartela ateatzea, herri bezala ere dazkan baliabidean artean parkiak eta plazak dazkau, hor diala harremanak sortzeko lekua ere, orduan, askotan iritsi berriak dianen, behaien auzoko parkia ezagutzeu eta hor geatzen dian hortan, guk aprobetxatzen ditugu ekintzak ere herriko txoko diferentetan itia, ezagutzen juteko parke plaza ezberdinak, harremanak, sortzeko, eta horrekin gabiltza. Proiektu polita, beharrezkoa, eta bai. Erronka gero eta herri segregagoak ditugula esango nuke, eta nola apurtu hori, ez? Eta nik uste guk hor Eta aisialdian aisialdian bai, Bai. Gure guk zerbitzu ezberdinak kudeatzen ditu eta gure ludoteketako horrela ikuste bestik ez da. Ehuneko 80tik gora etorkin seme alabak dira, zerbitzu betetzen dabenak. Kontua da hor erantzukizun bat dugula gu geuk euskaraz bizi nahi dugunak edo herri anitz bat bizi nahi dugunak modu positiboan, ez? Holako egitasmoekin, ba, saiakerak egin beharko ditugu. Bueno, ba, familia on, ez denen egitasmo bat, Urtxintxa joangoaz, ez dakit zeineko zenuke nola. Bai, zaila egin zait aukeratzea, ze hori azkenean ditugu asko eta ba, bueno, momentu batzuetan batzuk hartzen dute garrantzi handiagoa beste batzuk baino, baina bueno, orain, ba, ikasturte honetan, eta aurrekoetan be bai ibili izan gara, hori lehen aipatu dan bezala patio eraldaketak egiten, baina bueno, ez patioa aldatzen, bueno, horrela, ez, egun batetik bestera prozesu parte hartzaile baten bitartez, egin nahi dugu, eta hor lehen aipatu dugun bezala ere, ba, hezkuntza formalarekin batera, irakasleekin eta noski, ba, haur edo, gazteekin, ikasleekin, bueno, pues haien beharrak eta, nahiak erdigunean jartzen. Orduan, bueno, uste dut dela proiektu interesgarria, ba, bueno, salto egiteko, ez, aisialdi edo hezkuntza ez formal eta formalaren arteko, bueno, pues hori elkarlan bat sortzeko, eta, bueno, gauza asko utzi ahal dituela, bueno, agerian, eta, bueno, hausnartzeko hori, kontu asko ateratzen direla, ba, hori, lehen esan dugun bezala, irakasle eta ikasleen arteko botere harremanak, haien arteko harremanak ere, ez dela bakarrik gelditzen jolasgunean, esan nahi dut. Azkenean, bueno, hori zabaltzen dela, ba, hezkuntza formaleko egunerokotasunean eta dena, orduan, bueno, proiektu interesgarria dela ikusteko, ba, hori, puntu ezberdinetatik eta bai. Esaten ginoan bezala jendartean, ba, aisialdiari, hezkuntza ez formalari edo aisialdiko hezkuntzari garrantzia eman behar jaku bezala. Ze garrantzitsua fokua jartzea ere jolas ordutan. Hori da. Bai. Patiotan. Bai. Bueno, itxuran bai, baina baita patiotan gertatzen den horretan, ez? Hori da. Askotan igual da, bueno, denbora bat ero leku bat egoteko hor, hori, baina claro, seguraski, eta barkatuko duzue irakasle guztiek, eskolako momenturik importanteena, Bai. garrantzitsuena. Bai. Ta Hor hastea dana. Claro, hori da. Orduan hor hori nahi dugu, ez? Mahai gainean jarri azkenean ez dela bakarrik hori ba jolasten daudela eta ateratzen direla patiora ba uns minutu ba hori lasaitzeko eta gero berriro klasera, ez? Beste, bueno, hainbat gauza gertatzen direla hor jolasgunean eta horretarako ba espazioa egokia izan behar da eta bertan ematen diren harremanak eta dena. Beste podcast bat. Bai, bai. Hemendik aterako ditugu. Bai. Vale, bueno, ja amaitzen joan beharko da, ez dakit zenbat denbora zen, Peru, baina hemen, 35 ondo. Ederki. Bueno, bai, igual, dare gai batzuk agian, entzulentzako, ba, esan ahal diela, ba, igual ez hain, ba, ezagunak ez, baina titulazioen kontua igual nahiko nuke zuekin, hitz egin be bai, ez? Biok eskola zarete, edo behintzat, aisialdiko hezkuntza, ez? Aisialdiko begirale tituluak eta zuzendari tituluak, ba, eskuratzeko formazioak eskaintzen dituzue. Gu ez? Txatxilik ez. Eta titulazioen kontu honetan be badago, hor sortzen da zalantzak, kezkak eta moduak be bai. Bueno, zuek eskola dituzue urte guztian. Bai. Eta zuen formazioetatik titulazioak lortzen da, Euskal Herriko Jaurlaritzak homologatzen duen titulazioa. Bai. Beharrezkoa da, titulo bat udaleku askotan lan egiteko. Batzutan portzentaia bat behar da. Bai. Bai. Gauzak aldatzen dira este kontu honetan? Titulazioen kontu honetan. Bai, jo, nik, Gipuzkoan behintzat bai ikustetela, duela urte batzuk, bazeon mugimendu handi bat Castilla y León, Burgos aldea juteko, ikastaro espres hauek itea, eta azkenengo urtetan, ba, lanketa bat indare bai, eta esango nuke, berriro ai dala, ez dakidan garrantzia ikustarazten bertako formazioak ze garrantzi dakan, balioan jartzen, jolasak, hizkuntzan lanketa, heziketa bea azkenean 150 orduko arlo teoriko bat daka, eta gai asko lantzen dira, eta nik beti esatete, aisialdiko hezitzaile ez baezu nahi izan ere, edozeini gomendatuko nioke pertsona bezala hausnartzeko, hezteko eta garatzeko ikastaro hau itia, edozeinentzako baliogarria izan daitekelako. Eta bai ikusietela aldaketa bat, ez dakit Bizkaian nabaritu dan edo ez, baina jendia dala bertakoai Bai, nik uste oraindik dagoela, jende bat Badago, badago. Ze azkenan bada hori, ez? Nahi dut atera arin, gero, ba, udalekuetan egoteko lanean. Bai. Orduan hor ere ez, perfila zein den. Titulazioan balioan jartze hori, ez? Hori da. Tituluari garrantzi emote hori. Nik uste dut horrek hala ere badakala lotura bat azkenengo urtetan, aisialdiko hezitzailean perfila aldatu inda, geroz eta gaztiagoa dan hortan, begirale ikastaroa iteuen askok da udan lan iteko. Hori da. Helburu hori, beste askok, beste helburu batzuk bai, baino perfil hortako ikasle asko dazkau, eta normalian, unibertsitate edo F P-ko, kursua Hori da. in bitartean izatean lan bat da. Leheno bai jarraitzen genula, bueno, eta guk hemen gauden hontan, jarraitze deu, aisialdian lanian, baino geroz eta gehiago ikustea, behin ikasketak bukatu dituenen, ja, ikasi duen profesionalak dian arlo hortan, zentratzen diala. Esango nuke lotura zuzena dakala, aisialdiak, ez dala profesional bezala ikusten, Hori da. eta horrek eragin zuzena dakala. Orduan, erronka bat badakago hor, Hori da, eta aisialdi hezitzailea profesionalago ikustarazteko. Bai, guretzako ere garrantzitsua da, bueno, titula lortuko dute, baina asmoa ez da hori bakarrik udalekuetan lan egitea edo, bueno, hor aukera badago, baina asmoa izan behar da aisialdia mugimendua bera indartzea eta, bueno, ez, sustatzea, ba, hori, aisialdi taldetan, elkartetan parte hartuz, herriko beste eragileekin harremanak sortuz, orduan, bueno, hori izan behar dela helburua, baina egia da perfila askotan dela, bueno, ba hori, diru bat ateratzeko, eta ere ulertu behar da nondik datorren behar hori, eh? Bai, claro. Azkenean, bueno, pues gazteak eta prekarietatea batera doaz, orduan. Bai, esaten eban gauzak aldatzen dabiztela, alde batetik badagolako hor, ez, beste, igual EAEn dagoen realitate bat ez dago beste komunidadetan, eta ba, ikastaro espres horrek danak bateratzen dira, eta bueno, ba, egun batzutan batera intensibo egiten den lanketa horrek dare beste leku batzuetan, eta ere beste alde batetik, ba, lanbide heziketak be bai, ba, ikusi dugu azkenengo urtean uste dut, sartu dabela be bai, aisialdi, ba, begirale titulua, beraien, ba, titulazioetan ere bai, ez? Bai, eske hor niretzako aldatzen dena edo da, osea, alde batetik noski edukia, baina gero zuk esaten zenuen ere, ez? Ba, bueno, ikastaroan zehar, ba, metodologia eta dena zelakoa den hor, ba, bueno, ezberdintasun batzuk egon beharko dira nik uste, osea, azkenean gure metodologia, ba, parte hartzailea delako, dinamikoa eta jolasa dagoela erdigunean, hortik, ba, hori benetan uste dugulako eta, bueno, ba, hemen ez da azkenean lehiakortasun hori egoteagatik, baina bueno, uste dut bai hor dagoela diferentzia, ez? Edukietan eta, bueno, pues egiteko moduetan ere, irakasteko eta ikasteko moduetan. Bueno, ba, hortxe bagola meloi bat, zabaltzeko ona hurrengo urtetan, ba, ikusiko ona ber nola ba, garatzen dan. Bai. Bueno, amaitzen joateko, aisialdia ulertzeko moduan be bai, hor honetaz hitz egin ahalko genuke, baina denbora normalen edukitzen dugu oporretan, ez? Eta, ba, oporrekin lotzen dugu udalekuak be bai. Eta igual aisialdi egitasmo hola potenteenak, intentsoenak udalekuak bezala, ba, irudikatzen ditugu, ez, tortzakunean, ez? Kanpora joan, lotara, uztaila ate joka dugu, ja. Aspalditik hasi gaz, Udalekuan prestatzen. Baina, bueno, gero eta gertu ikusten ditu. Bai. Badakit Eztenek, udaleku propioa ditula, Urtxintxak Eragintzan bitxarte edo hortzen, zuen harreman horretan be badaukazuela udalekuak. Bueno, zela bizi duzue zu udalekuak zuek? Da momentu polit bat, baina oso intensua. Eta geroz eta lehenuo hasten dana prestaketakin, gu Gabonan bueltan ja haste gea, programazioak, interesguniak eta pentsatzen, eta geroz eta berandu bukatzea, la ze udalekoa ez da bukatzen udalekuko azkeneko egunean ebaluatu egin behar da, orduan jarraipen bat ere ematen zaio, orduan ia ikasturte guztiko momentu bat da, oso polita, gero bizipen asko daude, haurtan erabe gazte askok ere parte hartzen du, eta hori aldi berean oso positiboa eta aberasgarria da. Baina bai lana hartzen dula. Guk 300 bat hezitzaile edo hartze ditugu udaleku iriki itxi bitartez. Orduan dimentsioa asko handitzen zaigu elkartean bertan. Bai, orduan hor. Zurrunbilo hortan. Pozik, ondo, Disfrutatzen, bai. pozik, baino hor. Arduraz, arduraz, bai. Bai, bai, azkenean hori proiektua eta, ez, kalitatezko zerbait eskaintzeko beharra ere badugu, orduan, bueno, horrek eskatzen du lan bat eta prestaketa, bueno, luze bat eta bai, bai. Nik uste dut ez dala ikusten zenbat lan dagoen udaleku baten atzetik. Aipatzen, hasieran aipatzen joan, ez, balioan jartzen duela, Hori da. baloratzen dago aisialdiko hezkuntza, bueno, bai. Ba, ez dakit, ez udaleku duen atzean dagoen lan hori nabaritzen dan ikusten dan. Ez da ikusten. Bai, eta azkenean hori udaleku mota asko ere badaudela, ez? Eta, bueno, toki bakoitzan, ba, zentzu bat duela. Orduan, Bai. Vale, bueno, ba, ondo iruditzen batzu amaitzen beharko gaz. Bai. Podcast mor bat dut jakuz, eh? Bai. Tira egin da, bueno, Bai. Aukera ematen dosku beste gai batzuk lantzeko be bai. Bai. Ez dakit gustura zaten? Oso. Bai. Oso eroso. Ni urduri etorri naiz. Ateratzen joan da, eta oso ondo. Bai. Ederki, bueno, ba, bakizu edozein momentutan, ba, elkartuko gazela berriro hemen, beste meloiren bat, mahai gainean jartzeko eta destrepatzeko. Ohitxuria hartu dugu eskatzeko, ba, gure gonbidatuei, abesti batekin amaitzeko gure podcast hau. Orduan, ba, Ez dakit, zerekin amaituko dugu, bikote. Venga. Pentsatu dugu dena aldatzen da abestiakin, ba, a ber, hezkuntza ez formalak ere aldaketa hontan indarra hartzeun eta aldarrikatzen Hitz egiten dugun guztia, hori, barne bailtzen du. Oso ondo, ba, ez gara zurruin jungo, eh? Hori da. Inesen abesti honekin amaituko dugu bertsioa, eskerrik asko bikote. Zuri, animo eta zuei. Animo zuen proiektutan eta ba, elkar ikusikoa seguru, Bai. ba, hemen, ondo segit, animo. Eskerrik asko. Ondo segi, eskerrik asko. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da, aldatzen da pentsaera, mundua dena aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta artaldeak zelaiz,.